Bertan Lourdes Euskaldunen giroa beste Euskaldun batzuk inokik ezen duen arte. Bai. Kontegori. Gure etzi izena referentzize bat nietzi eta igual beste batzuna bai, igual tiana bai ona bat eta beste batzu bai. Esan zuten lehenengo bako izan gizen gizonak. Haren joan zin kainera. Dorre da zuzen nortenin Queensland igurrunda, abioi joateko ala bizu orduet. Oin egunen, orduen horantzi manakatzera gizau. Trenabe egon zan apurbet eta autobusek eta bihiluzik egiten. Haren kamatxutu zin inoren bierrak egiten bajatu zin ere. Porque jakintxuiz handauzela familizek euskaldunek, da ekuitxuiz beti errekadu bet familizena, etordana edo telefonotik zeuzer edo beti egon zan hori zerien. Bajatute zarenien, harri hori zenien etzien, gero etzietan. Ni akorde ez dugu baten salan lau hori ekuitxuzena pinite. Lau datozela zerien pasetako azte bat zerien da holantzi. Akordez baten etorrikiaren ona Gernikera bizitzen, fururia, habe, on zan handik beste astrola, inglesa batea zizan. Da, torrez esaten bezen, zemat akordez jaz, ana hona zinen, zurara man pulsaldie. Claro, holago gauzek ezaban preparatanan, inglesak ezen diez, inglesak janadarize, bajatu dezen gizau, familiezik inogotie, da, erteko janadarize topete zuzera, preparazioa ez da bardine. Orduen egizin hori bajatu.